Saskibaloian Laura Alkutxa Baskoniak Leo Mainoldi aurkeztu du. Argentinarra Gasteizko taldera itzuli da denboraldi honetan Sergio Oscario Loren esanetara egoteko. Luis Eskola herrikidearen lau zenbakia eramango du. 20 urte ditu eta azkarra da izaeraz eta jokoz galpibotaren fitxak eta honekin Laura Alkutxak itxi du denboraldirako taldea. Andres Nocionis gain beste argentinar bat bada Gasteizen.